Ez aldakizu non topatu etxeko matxura konpontzeko tokiko profesionalen zerrenda? Ba aldakizu buruan duzuna erosteko nora jo? Eskualdeko saltoki eta zerbitzuei buruzko informazioa topatzea lan nekeza izan daiteke askotan. Burua uste horiei soluzioa emateko gida komertziala sortu du Aiaraldea komunikabideak. Eskualdeko 1900 establezimendu baino gehiago aurkituko dituzu webgunean bertan. Bi modutara egin daitezke bilaketak, herrika eta gremioka. Saltoki bakoitzaren oinarrizko informazioa jaso dugu gida honetan. Helbidea, kontakturako telefonoak, sare sozialak eta beste hainbat datu. Horrez gain, unean uneko eskaintzen berri jasotzen du aplikazioak, zerbitzu edo produktu bakoitzari lotutako informazio osatuarekin. Bukatu da telefono zerrenda luzeak kontsultatzeko garaia. Eskualdeko komertzioen mapa osatuena klik batera.